Kaixo, Saitza! Kaixo, Bieni, zer moduz? Ondo eta zu? Ondo. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri deitzagatik. Bai. Eta enanikoa zera, Bai. Iruñan bizi naiz orain, Bueno, orain San Juanak dira eta Amaren etxean, egun batzuk. eta gainera San Juana egunean potenteak dira, Bai. Bueno, ya adin bat akagun ontzat, ya, bueno. Saitza, piano jolea edo musikaria edo nola definituko zuegu. Igual musikaria, zeren ez du gehiegi definitzen. Azkenan musikari bezala piano jotzen dut, klasak ematen ditut, musika idazten dut, orduan musikaria, jazta. Nola antolatzen dituzu klaseak irakasle bezala? Bueno, nik musika eskola batean egiten ez lana, orduan klaseak esan dezagun antolatzen dizkidatela. Nik ere parte hartzen dut antolakuntza hortan, baina esan nahi ja abuztu bukaeratik iraila hasieran ja guztien dugu jarrita eta ja da urte guztirako dutegia, ez nago astero klaseak jartzen da horrela. Nola hasi zinen musika munduan? Ez dakit, badakit txikitatik gustatzen zitzaidala asko. Piano txiki bat operatu zidan amaren lagun batek, eta berak ez du hori izan zela nire lehenengo pianoa, eta bere kulpagatik nahi zela musikaria, baina azkenean denak bezala familian daukagunak azkenean eragin handia egiten digu, eta nire familian musika beti oso presente gondu da, orduan auskalo. Familia musikaria daukat, gutxi gora bera, orduan. Jesus! Ja ez munduan ibilitako azera. Bai, ibiltzen naiz, bai. Nola da inguruetako sortzen dizu sentsazioa edo zerretinak musika estilo berezi bat dela esan dut. Bai, hombre, a ber, jazzak batez ere daukana da improvisazioa. Horrek ez du esan nahi improvisazioa jazzaren patrimonio esklusiboa denik. Edozein musikatan, edozein momentutan improvisatu daiteke, baina bai jazzean asko lantzen dela hori. Orduan, nahiz eta egon beti patroi batzuk eta gauza batzuk oso estandarizatuta, beti daka askatasun puntu hori jotzerakoan askoz divertigarriagoa egiten duena. Beti jotze zure egun bakoitzean beti da diferentea. Edozein musikatan da hori. Zuk Beethoven jotzen badezu, ez duzu Beethoven egunero berdin jotzen. Zer duzu ez zaude berdin egun guztietan. Improvisazioa da, Jazza bai, neurri handi batean bai, beste neurri handi batean ez. Azkenean kanta jotzen dira eta kanta horien egiturak eta melodiak eta harmoniak gutxi bera mantentzen dira, baina gero bai improvisatzen da horren gainean. Orduan hori bai aldatzen dela asko. Donostiako jazzaldean jo izan duzu? Jo izan dut, ez dut jotzen, eta horako urteroko gauza da, baina jo dut ja lau bost aldiz, bai. Zia, ojo, bai. Eta nolako sentsazioa da? Ba, a ber, batez ere lehenengo aldian da pasada bat. Fantasia, Bai. Gero azkenean beti da berezia. Hori ez dut ukatuko, bai, Donostiko jazzaldian jotzea beti izango da berezia. Baina lehenengo aldiak daukan zirrara hori eta nik gogoratzen dut oso ongi, gau hori. Bai, gero beste guztiak bereziak dira, zeren gehienetan egondu ari naiz jotzen nire proiektuak edo lagunen proiektuak, orduan ari zera oso gauza pertsonal bat erakusten. Orduan horrek beti zure gauza pertsonal bat etxean, esan dezagun, publiko bezala inbestetan joan zean eta joaten zeran festival batean, beti da berezia. Kolaboratu izan duzu? Bai. Taldeetan dugu? Bai, azkenean elkarrekin ikasi dugunok, edo karreran konziditu dugunok, edo karreraren gatik ezagutzen duzu derrepente hirugarren pertsona bat, azkenean oso mundu itxia da, zentu honean, txikia, bai, itxia baino gehiago txikia. Orduan derrepente zu disko bat ateratzen duzu eta zinak grabatzen du zurekin, zure lagunek, zurekin ikasitakoak.
edo zuk ikasterakoan ezagutu duzun norbait ezagutzen duen beste ez dakizein, baina beti olako orduan, karo, beste norbaitek grabatzen duenean, zuri ditzaizu, zuri edo beste bati edo zu bezalako beste bati. Orduan, bai. Konposatzeko baina zerretan zentratzen da xaika. Egia esan oso konposatzaile alperra naiz. Ni oso ikasle alperra nintzen eta ja 10 urtekin eta 11 urtekin konposatzen nuen, hau da, izan nintzen konposatzen nahiko goiz hasi zen pianista bat, ez zitzaren gustatzen jotzea aparituran jartzen zuena. Baina urteekin joan naiz gero eta gutxiago konposatzen. Bai, ez dut konposatzen apenas, oso gutxi. Orduan, bai egia da, ez naiz zentratzen bakatu, ez zer berezitan. Egia esan, askotan hartu dezakezu badakizu beti musika daka melodia, harmonia, ritmoa. Badago zerbait harrapatzen nire kasuan behintzat. Zerbait igual harrapatzen zaituena, de repente igual hasi zera melodia bat jotzen, zerbait eta hau gustatu egin zait, eta azken zera melodia hori garatzen eta gero horri harmonia bat jartzen, edo al revés, edo aizea akorde batzuk jotzen eta de repente 3 akorde jarraian gustatu egin zaizkizu eta horrek motibo bat ematen dizu. Helduleku desberdinak egia esan. Esan behar eta xaitxatoni antzeki batean konzentu nula. Eta konposatu zen elkarrekin gara. Hori da, bai. Bai, kasu hortan, begira, adibidez izan zen lehenengo aldia, konposatzen nuela letra baten gainean. Claro, zan Alexek egindako poesia bat, edo letra bat. Alex Tello. Alex, Alex, Anabel, Telmo, Xanti, Ana, denak. Hori da. Zeuki pasaken nuen, udara hortan. Bai. Ensaiotan batez ere, Zerkagadak egiten. Eta nork ez. Nik trampa egiten nuen zeren neukan hola pianista nintzen. Hortan orduan neukan atrilean hola partitura izango baliz bezala, baina berez aurrean neukana gidoia zen. Orduan hor jarraitzen nuen. Bueno, gauza da, ari da. Nik hori Alexek eman zidan letra bat, zela elkarrekin gara hori inklusioari buruz eta antzerkia zijoan gaiari buruz. Eta orduan, letra horri jarri bat zaion musika bat, eta hori bat zen lehenengo aldia egiten duena. Orduan, izan zen enkarguz, esan dezagun, hau da nirea etzen musika konposatzeko, izan zen lehenengo aldia egiten duena. Normalean nik ez dut lan hori egiten. Nik beti egiten dut gogoan bat egitena. Orduan, horrek, emate dizu, alde batetik bide bat, hau da, kantak izan behar du, ezin izan Metallica estiloko kanta bat. Aldin bada, pixka bate letra, pixka bate sentimenduak pixkat piztu nahi duena, eta ni zurekin gaiz naizena, gogoratzen, eta elkarrekin gara, eta holako orduan izan badu pixka bat, ez dakit, balada sentimental, holako, edo nire guztez, oso estandarra da hori, baina bai, igual da, hobeto enkajatzen duena. Orduan horrek egite dizu pixka bat limitatu, zentzu honean eta txarrean, hau da, txarrean zeren limitatua egotea, beti dauka bere, obligatoriedade hori, baina baita ere esate dizu begira, bidea hau da. Bai, joan bar dezu, area. Ez den nahi, baina behintzat argi dakat, area joan bar dudala, ez da? Orduan, pixka bat alako kontradikzio hori, baina oso ondo pasatu nuen egiten ere, bai, Zuentzako ikasketa irtzela izango eta zireneko aldia izan da. Bai, egia esan bai. Bai, zeren hori, aurkitzen zara horako goera batean, eta da hori da erosoa eta desorosoa. Bi gauzak batera. Ibirien lagunak joizan duzu alde pidari. Bai, egon gera 2013-tik, uste dut, hasi ginela, eta aurreko urtera arte, 2018 arte, iaz oso emanaldi gutxi, eta ortenean ikustez hitz egin genuen, baina ez genuen zer definitu, baina azkenean el uno por el otro la casa sin barrer, eta bai, badirudi momentuz ane eta piratekin ez dagoela emanaldi gehiago, baina euskalo, nor daki. Nola izan ziren
zuzeneko horiek zerretu desentuz lan. Bai, egon ziren bostei urte horietan egon ziren urte pare bat asko jo genuena, barkatu. Pixka bat oztu nahi nire bai. Bai, izan ziren, baita ere lago kontradizio bat, hasiera batean zure burua dakazun musiko seriotzat, jarri pañuelo pirata bat hor burun, eta marradun kamiseta, eta galtza motzak, eta umeentzako jotzea, eta de repente hasieran da, baina gero jode egia esan, publiko bezala umeak direla, zoraina badakizu, zoragarriak. De repente bukatze duzu eta etortzen zu ama bat, eta bat, ola ume batekin, eta ez mutxu bat eman nahi dizula, Eta sensazio hori da, bai, eta gaina, pertsonalki ere hor ginen lau pertsonak ez da gero baita ere, germuzkan hor ordezko batzuk, gutako batek izin zuenean, baina nukleoa ginela Anabel, Arraiza, Joseba Etxea, Joseba San Sebastian eta ni, oso pertsonalki oso ongi eramaten ginen orduan, bazen baita ere holako aliziente bat kontzertuiek egitera, bakarrik bereiekin egotagatik pena merezi zuen. Egia esan. Kaixo Anabel, kaixo Joseba, kaixo. Eta baita ere zegoen Carlos Semper, ordezko bezala, eta egon ziren, nire naia joan zer egun bare batetan, bajoa jotzeran bai. Grabatu hau zetute, epanazioetako deupene bai. Ja, ben usate dezula, baina, ja berandu hori egiteko Baina, apain kaiten. Bai, hortxe ikusten balatzetan zehar, hortxe bitzen da. Bueno, zaitza, mila esker. Zuri, behitzeagatik eta horrekar ikusi dugu pixka bat, bestela. Buena gaizu, kafe batea. Ez da berrezkoa, baina igual hartuko dizut, bai. Honekan goizeko ordu hauetan 11 dira, Miratuko niego musu arriba, Google ikusi. Bai, noski. Nada gente. Bueno. Agur.